Zeko jazu ilusioa ikustea. Zara lesan dagoen bezala, goazen, zuek egiten duzu, Hori da bai, denok elkarrekin egiten dugu. Baita atzean lan egiten duten guztiek ere. Bai, baina badakizue, goazen batez ere, euskarak egiten du. Egia, bai, ze euskararik gabe lagutu bazenik. Maitatu dezagun euskara, eta batez ere erabili. Erabiltzen ez den hizkuntza bat galdu egiten delako? Baina hori ez zaio gertatuko euskarari eta? Zergatik, ba euskara delako gure lema. Abestia primera dakizu beraz abestu eta dantzatu gure minatxe epurdiak eta txilaka hasiek gara! Bueno, eta gainera, hurrengo abestiak mezu oso indartsu bat dauka. Batzuetan eskutatu egiten gara. Besteen begiradak beldurra ematen digulako. Bai, alaxe da. Baina pixkanaka konturatzen gara bakoitza den bezalakoa dela eta inor ez dela inor baino hobea. Bai, Adrian, eta mundua denon artean osatzen dugu, ezta? Ba, denon daukagu gure lekua, gogoratu. Hori da, Ion. Beraz orain, benetan nolakoak garen erakusteko unea iritsi da, eta jarraian datorren abestia ziur denok ezagutuko duzuela, ze demoraldi hasieran abestu genuen. Beraz, atxe ipurdi horiek, eta abestu eta dantzatu gurekin, eta